Akademikoak ere prest? Lehenengo emanaldia gure buruzkoa izan da eta honek ere badu hortatik desente. Lau pertsona irudikatuko dituzte jarraian, Real Madrideko entrenatzailea, Barçako entrenatzailea, Messi eta Ronaldo. Partidu batian falta bat egon da eta horren ondorioz haserraldi, latza. Prest zaudeten? Etorri aurrera bai. Venga ba, nahi dezuenean. Barcelona ona da, eta Madrid okerra. Nik gau esango dizut, moreno alperra. Nire gatik joan zaite, ai, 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 aitea artea. Messi beti kejatzen, kanpo futbolean, beti negarrez zaude, etzanda lurrean. Ni asko zobean nahi, guztien ustean, baiet muturra hautsi, ai, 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 urrengo urtean. Bizitzakean, da txulo izaten, beti berriz abizan, beste kritikaten. Partido osoan zaude, sarrerak egiten, katxitaz zaude baina, ai, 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 ze kabroiak zaren. Arte aktore txarra dago Bartzelonan, Messi izena dutak 10 kamisetan. Noiz altxako zarazu, kanpo erditikan, arbitro enteratu, ai, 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 ez da falta izan. Partido osoan nago, ostikoz beteta, neri faltak egiten, zaude neka-neka. Partidoan ondoren, emango dut buelta, zure hanka azpitik, ai, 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 pasako naiz eta. Messi oso txikia, zara oraindikan, zu pasako, inoizan betikan. Zu paseak egiten, alper-alperikan, ni beti gola sartzen, ai, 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 zaude inbidikan. Isildu bai Mourinho, ez esan gezurrik, normaliz egiteko ez duzu indarrik. Ez dakizu itxeiten, buiaka bakarrik, arbitro bai kejatzen, ai, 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 zabiza alperrik. Entrenatzaile txarra, etorri da ona, txampion zabaltzen,